Oso oso garbi geneukala, egunkari Etxiberritan gure erantzunaren gakoetako bat izango zala, urrengo egunean, urrengo goizian periodikoa kioskoetara eta etxeetara, arpidedunen etxeetara iristia. Bueno, egunkariaren itxiera gudan ontzat gertaera traumatiko handi bat izan zen, izugarrizko bidegabekeria, bere alde ona erantzuna bera, eta erantzuna handi horren atzian zegoen elkartasun olatu ikaragarri hori, ez? Elkartasun olatu hori, babes izugarri hori guretzat oso garrantzitsua, beharrezkoa, ezinbestekoa izan zen erantzun genuen bezala erantzunteko, eta bueno, erantzun orokor horren barruan dago egunero kalian jartzia, ez? Eta hurrengo goizean iritsi zenean egunero gure arpidedunen etxeetara eta kioskoetara, benetan sentitu genuen erantzunik onena eman geniola hedabide baten itxierari. Egunero egunkari bada, egunkaria beste egunkari bat zen eta berria beste egunkari bada, baina hirurak lerro bat jarraitzen dute, hirurak proiektu bera dira, hirurak talde berak egin genituen eta espiritu berarekin, ez? Orduan, egunkariaren eta berriaren arteko zubilan hori egintzun egunero eta hori gakoa izan zen. Eta bueno, esan nahi nuke hemen ere eta liburuan ere kapitulu bat eskaintzen diot horri, hori garbi eukitzen lagundu zigula bost urte lehenago eginen itxierari, egineko langilek horrela erantzun zilotelako, ez? Eta haiek egingo dugu jarri zuten lekuan itxia baina ez isildua jartzea. Euskarazko egunkari bat inoiz saldu zena, baina gehiago saldu zen egunero, ez? Inoiz euskarazko egunkari bat izan dena baino errentagarriagoa izan zen egunero. Asko saldu zen, asko saldu zelako publizitatea erakartzen zuen, bazegoen elkartasunezko publizitatea, baina bazegoen publizitate komertziala ere, bazekina inpaktua zeukala eguneron argitaratziak, eta gero bazuen bere emergentziazko egoera horretan langabezian geunden langileok langabezitik kobratzen genuen, ez genuen soldatari kobratzen, eta beraz, kuriosua bada ere, egunero, enpresa errentagarria izan zen lau hilabete horietan. Langile ontzat, egunkarian lan egitea lanbidea baino gehiago zen, eta hain modu bidegabean itxi zigutenean gure egunkaria, amorrua ere handia izan zen, eta batetik atxikimendu indartzu hori, bestetik amorru ikaragarri hori eta inguruan sentitu genuen elkartasuna, horrekin pixka bat gure erantzunaren koktela hortik ateratzen, ez?